Espazioko langilea naiz eta jarraian unibertsoko planetak aztertuko dizuegu. Ni eguzkia naiz. Eguzki sistemako erraldoia. Eta eguzki sistemako txiki planetei beratarri ematen dira. Nire inguruen eguzki sistemako 8 planetak orbitatzen dute trantsizioa eginez. Ni Merkurio naiz, eguzkitik hurbilen dagoen planeta arrizkoa eta txikiena. Ni Artisara naiz, bigarren planeta naiz, eta arrizkoa ere. Ni Lurra naiz, nire planeta urdina ere deitzen didate, nire gehienekoa ura delako. Translazioa dialdatzenen inguruan bilatzen rotazioak eginez. Ni Marte naiz, planeta gorila naiz, arrizkoa naiz. Ni Jupiter naiz, eguzki sistemako planetarik handiena eta gaseskoa. Ni Saturno naiz, gaseskoa naiz eta eraztun batek inguratzen nau. Ni Urano naiz, gaseskoa eta inklinatuta nago. Ni Neptuno naiz, eguzkitik urrunen dagoen planeta, gaseskoa naiz eta hotzena. Ni Pluton naiz, lehen planeta bat nintzen, baina orain planeta bat naizela diote. Ni Hilaria naiz, Lurraren satelitea. Ez dut argirik, baina eguzkiaren argia islatzen dut. Ni Jupitera naiz, eta beteta nago. Ni Bota naiz eta de forma dauka. Ni Hilberria naiz eta ez dut eguzkiaren argirik islatzen. Ni Hilbera naiz eta forma dauka. Ni Zulo beltza naiz, izar baten bizitzaren amaieran sortzen naiz eta dena idazten dut. Ni Zarra naiz, argia ematen duen astroa. Nire lagunekin formak sortzen ditu, konstelazioa. Ni Meteorito naiz, espazioko galaria naiz. Nik Valentina teleskopa naiz, eta espaziora bakarrera bidaitu nuen, lehenengo emakume eta bakarra.